Larogeita 2000 lagunek baino gehiago parte hartu zuten udala Gabonetan merkataritza dinamizatzeko antolatu zituen jardueretan. Iruñak LED bidez argiaztatutako oinezkoen pasabide bat estrenatu du Anso Azkarraren etorbidearen 21. Lab sindikatuak Nafarroko gobernua eta Euskara Bidea kritikatu ditu D ereduaren aldeko kanpainarik ez egiteagatik. Nafarroko gobernuak klipa aldaketaren eta energia transizioko foru legearen aurre proiektua idazteari ekin dio. Hezkuntza, osasun eta gizarte zerbitzuetako 200 profesional inguruk prestakuntza jaso dute esku hartze sozialaren Finlandiako esperientzian. Koklea diskoa aurkeztuko du Oreka Teixa taldeak Noain eta Arangurenen. Guztira 82.121 lagunek parte hartu zuten Iruñako udalak hiriko merkataritza dinamizatzeko merkatarien elkartekin elkarlanean antolatu zituen Gabonetako jardueretan. Erabiltzailetako asko udalak Gazteluko plazan eta Carlos Hirugarrenaren etorbidean paratu zituen bi karpetara joan ziren, aurre jolasteko guneak baiziren. Gazteluko plazako karpatik alde zarreko merkatarien elkarteak antolatuta, 34.666 lagun pasa ziren guztira eta Zabalgunekotik Zabalguneko merkatarien elkartearekin elkarlanean 10.000. Hoiei gehitu behar zaizkie beste 12.326 lagun heldu eta adingabe. Iruñeko kaleak zeharkatu eta hiriko eremu komertzialak lotzen zituzten bi tren turistikoetan ibili zirenak. Eguberrietako ibilaldi goxoak, gozokiak egiten dituzten denda tradizionaletan barnako ibilaldiak ekimenean, 150 tokiak bete zituzten, baita udal azoketako aurrendako sukaldaritza lantegian ere. 60 aurrek parte hartu zutelarik. Berritasun gisa aurten rokodromo ibiltari batzuk instalatu ziren Donibanen, Ermitagaina eta Mendebaldean, Martin Azpilkuetan, Sandu Zelaien eta Txandrean eta 325 adingabe aritu ziren hoietan. Aurtengo edizioan Sarasate pasealekuak aisialdiko bi proposamen hartu zituen, izoz artifizialeko txirrista bat eta izoz pista artifizial bat. Lehenengoan 19.622 lagunek parte hartu zuten, Debaldezko izoz pistak 4.972 lagun erakarri zituen zabalik egon zen 15 egunetan eta ia era bat beteta egon zen. Izan ere, espazio mugak zirela eta gehienez ere 35 lagun egon zitezken patinatzen aldi berean, 20 edo 30 minutuko txandetan, arratsaldeko ordutegian zein goizekoan. Jarduera hoiez guztiez gain, Iruñako auzoetan auto txoke puzgarriak eta zenbait karrusel eta fotokol paratu zituzten eta txokolate jan herrikoiak eta gaztaina banaketak egin. Bestalde, 25.000 polsa bererabilgarri banatu zituzten hiriko dendetako erabiltzaileen artean. Anso Azkarraren etorbidearen 21. Jada badako Iruñan LED bidez argiaztatutako oinezkoen lehen pasabidea. Froga pilotu hau 2020-2022 bide segurtasuneko planaren barruan dago eta teknologia berrien ahalmena baliatu nahi du zenbait arazoari irtenbidea eman eta aurre egiteko, hala nola, hiribideetan ematen diren harrapaketei. 2019an 150 harrapaketa egon ziren Iruñan, hoietan 28 pertsona larri zauritu ziren eta 115 arin. Hiru harrapaketatik bitan ibilgailuaren bat zegoen tartean. Lab sindikatuak gogor kritikatu ditu Nafarroko gobernuko hezkuntza departamentua eta Euskara Bidea Nafarroko biztaleak D ereduan aurre matrikulatzera animatzeko kanpaina bat ez egiteagatik, non euskara irakas hizkuntza den. Sindikatuarentzat gertaera larria da Euskara Bideak beti egin baitu matrikulazioa D ereduan egiteko kanpainak. Labek adierazi duenez, Euskara Bidearen arrazoia dira hezkuntza arloan euskararen inguruko erabakiak hezkuntza departamentuaren esku geratu direla. Sindikatuaren iritzi egoera berri honek argi eta garbi uzten du hezkuntza departamentuak euskararen normalizazioaren inguruan duen jarrera ezkorra.
Euskera bideari bere funtzioak bertan bera ustea leporatu dio. Aurre matrikula aldian, de eredua sustatzeko ekimen osoa hezkuntza departamentuari ustea, PSNren eskubaitago, arduragabekeria handia da iritzi dio. Hezkuntza, osasun eta gizarte zerbitzuetako 200 profesional inguruk prestakuntza jaso dute eskuartze sozialaren Finlandiako esperientzian. Kondestable jauregian izan da eskubide sozialetako departamentuak berrikuntza proiektu baten barruan antolatutako mintegian. Lehen mailako osasun arretako, gizarte zerbitzuetako, hezkuntzako, haurtzaroko, osasun mentaleko eta beste arlo batzuetako 200 profesional inguruk parte hartu dute hiru egunez, Nafarroko gobernuko eskubide sozialetako departamentuak Iruñako kondestabe jauregian antolatu duen mintegi batean. 70 lagunentzako edukera mugatuarekin. Prestakuntza hori departamentuaren berrikuntza proiektu baten barruan sartzen da. Nafarroko gobernuak erabaki du landa garapeneko eta ingurumeneko departamentuari ematea klima aldaketaren eta energia transizioko foru legearen aurre proiektua idazteko ardura. Nafarroko foru erkidegoak urte honetan bertan gorako mailako berezko araudia edukitzeko. Testuak dioen bezala, larrialdi klimatikoaren deklarazioari eta gizartearen eskaerari erantzun egokia emateko. Landa garapeneko eta ingurumeneko departamentuak, garapen ekonomiko eta enpresarialeko departamentuaren laguntza izango du, legea erredaktatzeko. Lehendabiziko departamentuaren aldetik, ekonomia zirkularra eta klima aldaketako zerbitzuak izapidetuko du proiektua Arau emaile berria, bigarren departamentuko energia transizioko zerbitzuaren laguntzarekin. Bi departamentuetako idazkaritza nagusi teknikoko abokatuen laguntzare jasoko dute. Gobernuko bilera ondoteko prentsaurrekoan Itziar Gomez landa garapen eta ingurumeneko kontseilariak zehaztu duenez, larrialdi klimatikoa jada foru exekutiboak irailan onartutako adierazpen instituzionalean jaso zen moduan, konpromiso, exigentzia eta ambizio altuagoa izatea eskatzen du eta gainera, lege berriak gobernuko departamentu guztiak hartu behar ditu bere gain, eta baita, tokiko entitateak arauaren azken aurrikuspenetan. Hori da akordio honen helburua, zeinaren bitartez lan egingo dugun aurten bertan aurre proiektua amaitua izateko. Gomez kontseilaria gainera honakoa nabarmendu du. Parlamentuan aurkeztuko dugun testuak gogotsua izan behar du larrialdi adierazpena eta gizarte eskaerari gai horretan dagokion moduan erantzuteko. Administrazio publikoen enpresa pribatuen zein orokorrean gizartearen partekatutako konpromisoa sustatuz. Testuan jasotzen denez, gaur egun jada frogatuta dago aldaketa klimatikoak ingurumenean, ekonomian, osasunean zein gizartean eraginak dituela. Horregatik beharrezkoa da konpromiso hartzea klima aldaketari aurre egiteko. Eragin dituen kalteak arindu eta eredu energetiko berri baterantz transizio egiteko. Karbono gutxiko ekonomian oinarritua, eraginkorragoak diren bitartekoak erabiliz eta energia fosilen aldaketa progresibo eginez energia berriztagarrietara heltzeko. Guzti hori energiaren eraginkortasun eta aurrezte neurrierekin bateratu behar da txirotasun energetikoari aurre egiteko ekintzak ere garatuz. Transizio testu inguru horretan biltzen dira arintze politika batzuk zeinak negutegi efektuko gasen isuria gutxitu eta karbono dioksidoren ustubidearen ahalmena gehituz eta bestalde, moldatze politikak garatuz, zeinak klima aldaketak ingurumenean, gizarte sisteman, ekonomian, osasunean, azpiegituretan zein ekipamentuetan eragiten dituen kalteak gutxitzeko. Koklea diskoa aurkeztuko du Oreka Teixa taldeak Noain eta Arangurenen. Ostiralean, otsaiak 7an, Noaingo Kultur Zentroan eskainiko dute ikuskizuna, igandean berriz Arangurengo Kulturetxean izanen dira txalapartariak. Gaur egun Arkaiz Martínez de San Vicente eta Mikel Ugarte txalapartariek osatzen dute Oreka Teixa taldea, Michel Duko,
Iñigo Egia eta Juan Jose Otxandorenarekin batera. Bost kontinentetan barna aurkeztu dituzte beren lanak eta publiko eta kritika espezializatua konkistatu instrumentuaren ikusgarritasunari eta bandaren energiari esker. Lan berri honetan, Boskotearen azken urteotako ibilbide musikalaren emaitza islatzen da, non bere estilo propioan sakontzen duten. Lengoaia garaikide batetik instrumentu organiko eta naturalak erabiliz. Sarrera gutxi geratzen dira txalapartariak zuzenean ikusteko noainen ostiralean eskainiko dute kontzertua. Sarrerak kulturetxeko orrialdean daude salgai. Arangurenen igandian izanen dira kulturetxean eskura daitezke sarrerak.